Leire Euskal Kontsumitzaileen Elkarteko abokatua da eta testamentu digitalari buruz hitz egitera dator. Gurekin da Leire Alberdi Ezkurdia. Arratsaldean, Leire. Leire, testamentua. Ze testamentu mota ezagutzen ditugu gaur egun? Bueno, gaur egun kode zibilak bi multzo nagusitan berezte ditu testamentuak, ez? Alde batetik testamentu arruntak, denok ezagutzen ditugunak, irikia, itxia edo holografoa, eta bestetik testamentu bereziak esan dezagun. Zeinek egin ditzazke testamentu berezi hauek, egoera berezian dauden pertsonek. Demagun atzerrian gaudela, itsasoan edota militarrak gehala, ez? Supostu berezi hauentzat testamentu horiekiko genituzke. Eta testamentu digitala non kokatu behar dugu guzti honen erdian? Testamentu digitala, testamentua baino esan dezagun, aurretia aipatu ditudan testamentu horien barruan klausula bezala sartuko genuke. Hau da, zehaztapen espresu bezala, ez? Nik testamentu itxi bat egin nahi balin badet, bertan sartuko nuke klausula berezi hau nire ondare digitala zein den eta nola kudeatu nahi deten, nire oinordekoek nola kudeatu hori azalduz. Josu, kondo azalduz. Baina testamento arrunta eben aipatu izan dugu, inoiz saio hontan jakinda ere ondorengoentzat gauzak errasten ditula. Jende askok eta askok ez du testamenturik egiten. Orduan, testamentu horren barruan klausula digitala sartzea behar du izan, gutxiengo batek egiten du zerbait, ez? Bai, negia da oraindik ez dagoela nolabait esateko jakituria handirik testamentu digitalaren inguruan, baina bai jakin-mina. Hau da, gero eta pertsona gehiago dira, gaur egun gizartean guztia sarean daukagu, gure datu pertsonal gehienak sarean daude, eta Josuk esan bezala, azkenan aztarna pasibo hori uzten goaz gero eta gehiago, ez? Orduan, lanketa prebio bat bai egin behar dela jendeari esateko, testamentua egitera zoazenean, ez zaitela ahaztu, zure ondare digitala ere bertan sartu dezakezula. Eta gaina, komenigarri izango dela, zure oinordekoentzat edota albazea digitalarentzat. Hori ere azaltzea interesgarria da, figura hori. Azken finean, nik testamentu egin nahi badet, bertan oinordekoak izendatuko ditut eta legeak izendatzen ditu defektuz ere, baina agian baliteken nire ondare digitala pertsona konkretu batek kudeatzea nahi izateanik, ez? Hau da, ez dudalako nire oinordekoak sare sozialetara sartzea nahi, edo eta demagun sekretuak ditudala nire sare sozialetan eta nahiagoko nukela demagun Josu albazea bezala izendatu eta berak kudeatzea, bera baita adibidez, aditua horiek kudeatzen, hori ere egin daiteke. Hori ere egin daiteke. Bati usten diozu etxea. Hori da. Eta besteari usten diozu lana. Zure, ez? Azkenen konfidantzazko erlazio hortan ere, legeak bai ematen duela malgutasun hau. Pentsatzen dut kasu honetan orduan, zuk esan duzunaren arabera, ez daukagula zertan familiako bati utzi ondare digitala, ez da aditu bati utz diezaiokegu, gero berak modu noski profesionalean, eta behar den bezala hori ezabatu dezan. Azken finean hori ere oinordekoentzat errestasuna jartzea izan daiteke, ez? Hori esan berri zuen, ze demagun aizpari uzten diozula, eta aizpa galduta baldin badago mundu honetan, lan desentea uzten diozula. Adibidez. Eta figura hori da albazea. Albazea, hori da. Albazea digitala. Kasu honetan, albazea digitala nolabait deitzeko izendatuko genuke. Eta hau, notario baten aurrean egiten da betiko testamentua bezala? Bai, betiko testamentuaren prozedura berdina jarraituko luke. Eta azken finean, esan bezala, klausula zehatza hau jarri beharko litzateke, aurretiaz komeni da finkatzea zein den gure ondare digitala, zein sare sozial ditugun, zein ordainketa plataforma, web horriak, burura datorkigun guzti hori, pasaitza guztiekin, eta horiekin zer egiten nahi dugun. Hau da, nire oinordekoak edo nire albazeak itxi ditzala nire sare sozial guztiak. Nire oinordekoak edo albazeak argazkiak deskargatu eta familikoai banatzeko. Edota nire web horria ez da dia itxi eta zerbait kommemoratiboa bezala utzi da dia, ez? Demaguz, artistek kasu askotan hori egiten dute, ez? Beraien lana sarean utzi, aztarna digital hori sarean utzi, baina nolabait jakinaraziz publikoari, bera jadanik hilda dagoela eta bere ondare digitalaz aparte, ondare artistikoa bere oinordekoek kudeatuko dutela.
hortuztik aurrera. Eta ez baldin badugu testamentu digitala egin eta hiltzen baldin bagara, Zailtasunak daude. ondorengoek nola egin, zer kudeatu behar dute, nola kudeatu behar dute? Kasu horretan, ondorengoek, oinordekoek adostasunez jokatu beharko lukete. Egia da ondoren mundu informatikoan sartuta zailtasunak jartzen direla, plataformei nolabait jakinarazi behar zaie pertsona bat hildela, pertsona horren oinordeko naizela eta pertsona horren ondare digitala kudeatu nahi dudala bere demagun bere ondarea edo izena ahalik eta hobekian uzteko ondorengo urteetarako. Zailtasunak jartzen dira. Ez da ezinezkoa, baino hobeto espresuki aurretiaz testamentuan jarriko balitz. Bai, pertsona jakintxu batek behin esan zuen inorrez dela bezperan hiltzen, baina hau berez ideala izango litzateke bezperan norberak ezabatzea eta listo, ez da? Hori bai, denbora, ez dakit denbora aldetik. Zuk dena kendu eta listo, eta banoa, ez da? Bai, baina beti azte zaizkigu, ez? Oinarrizkoenak badakizkigu zendian, sare sozialak esango genuke gaur egun, baina ordainketa plataformak oso garrantzitsuak dira, Josuk esan bezala gero eta gehiago dira iruzur kasuak datu hau pertsonalak lapurtuz. Esan bezala, ordainketa plataforma batek ez daki pertsona hori bizirik dagoen ala hilik eta hortikan gaur egun ematen dian iruzurrak askotarikoak dira. Eta oso zailak jarraitzen. Josu, beraz, interesgarria da baita ere azaltzea ordenak zein izan beharko lukeen. Ez dugu lehendabizi e-maila edo telefonoak kenduko, baizik eta agian Netflixetik edo hasi behar dugu, ez da? Hori da, normalian kontu bat sortzen dugunean beti gure segurtasun gakoak edo gure segurtasun dispositiboak izaten dira bai gure telefonua, bai gure posta elektronikoa. Lehenengoa ezabatzen badugu gure posta elektronikoa edo gure telefonia ematen badugu bajan, gero zailtasun gehiago eukiko dugu sartzeko, ze plataforma horiezeko bai segurtasuna gaitik, sartzen zarenean beste dispositibo berri batetik esango zue, bale, bidali dotzut e-mail bat konfirmatzeko edo bidali dotzut SMS bat konfirmatzeko edo autentikazio aplikazioa bidali dotzut notifikazio bat. Orduan, azkenekoa izan biko zan, hori e-maila eta telefonoa. Agian hori ere zehaztu daiteke testamentuan, ez? Hasi ordena pixka bat zehaztu nondik borratzen hasi gauzak. Eta gero, lehirik esan duen moduen, bebai, utzi aldozula beste enpresa batik badauz enpresak espezializauta horretan. Hori esan behar nizun, hemen lanbide bat ikusten dut hemen, ez da? Badauz gaur egun ja. Bai, gainera hiltzearekin lotura duen denak funtzionatzen du. Ze hori gertatu egingo da. Baina, pentsatzen hasita, hiltzea pixka perezaren baten du. Baina, enpresak egongo dira, baina ez dira gobernuz kanpoko erakundeak izango. Ordaindu indarko zaie. Ordaindu behar dira. Badauz, zu bizirik zauzenean, tresna batzuk errazten dituela, lehen komenta duguna zerrenda biezek egitea eta zelan joen, oinordekuak be, joal dituzte adibidez, Just Delete Me da plataforma bat, sartzen duzu, badaukat Facebook, eta sartzen duzu, bain behar duzu, hau, eta hau. Eta ez badauka dokumentua, eman behar dotzezu, hilketa ziurtagiri bat, eta kontaktuan jarri behar zara formulario honetan. Orduan, lana da zuretzako zuk nahi badozu egitea, baina berez doainikua da. Alternatiba, enpresa bati ordaintzia berak egiteko.